agur denoi, ba, bideo honetan edo screencast honetan erakutsi nahi izuet zer den Pinterest eta oinarrizkoa hain zuzen ba, hezkuntza ingurumarietan erabiltzen hasteko, ezta? Ba, Pinterest sare soziala da, oso adiktiboa, ze berehala konturatuko zarete azken finean gauzak baliabideak biltzea dela eta kromoak biltzen genituen bezala, gaztetan horixe egiten bai genuen, ba, hemen ere Pinteresten hainbat gauza bildu alditugu eta horretarako bi kontzeptu erabiltzen dira sare sozial honetan, pina eta pinborra. Euskeraz, pina esan dezakegu, ba, azken finean da blogetan egiten dena postak edo sarrerak egiten direnean, hau da informazio baten referentzia da, pina, eta pin bildumari deitzen zaio pinboard, izenekoa inglesezko hitza eta guretzat taula euskeraz. Pinterest.com elbidean dago eta gero behin erabiltzaile izena lortu eta gero palazio da nire kasuan, ba, eukiko duzue horrelako erabiltzaile izen bat eta aukera hain zuzen hasteko Pinterestekin. Bueno, dagoeneko ja ikus dezakegu hemen navegatzaile honetan zer den Pinterest, hainbat gauza agertuko zaizkigu, beste batzuek pineatutako gauzak hain zuzen ere. Eta esan dezagun zelan egiten den pin bat egiteko. Pinterest.com palazion sartzen garenean, ba, honako gauzak ikusi alditugu, hemen agertzen dira taulak, pinborrak, nire kasuan 42 dira, eta hemen guztitara iaia 2000 pin ditut, 42 pinbor edo taula hoietan. Batzuk hezkuntzarekin zerikusia dutenak dira, esate baterako hemen e-learning erremintak, hemen infografiak hezkuntzan erabiltzen direnak, hemen ba, hezkuntza orokorrean gauzak sartzeko, hemen nire liburuak eta bar, eta baditut beste batzuk interesgarriak inglesa ikastekoak direnak, 5-6 pinboard edo taula sortu ditut, ba, alor desberdinak, inglesaren alor desberdinak lantzeko, speaking, grammar, vocabulary, writing eta bar. Nahiko arrakasta dute taula hauek, ze azken finean, inglesa doan ikasteko baliabideak baitira. Ezta? Bueno, ba, behin ikusi eta gero zer den hau, ba, orain azaldezagun ba, zelan egiten den pineatzeko, gauzak pineatzeko, ez da? Bueno, ba, topatzen dugunean, kasu honetan esate baterako, izan daiteke hezkuntzari buruzko zerbait, hezkuntzari buruzko pinbor batera eramango dugu, eta orduan, ba, kasu honetan hauxe da, esate baterako, demagun hau pineatu nahi dugula, ikusi dugulako infografia hau interesgarria dela, kasu honetan aholkuak ematen dizkigute, ba, ikasgelan gauzak kudeatzeko hobeto, ezta? Behin ikusi eta gero interesgarria dela, ba, esan dezakegu kuratu egiten dugula informazioa. Eta kuratzea da, informazioa kuratzea, antzekoa da, ez da sortzea, baina da beste pauso bat importantea dena, erreferentziatzea, alegia, hau da, beste esatea, merezi duela hau gordetzea eta erreparatzea honi, ba, gauza interesgarria delako. Baliabide hau gordetzeko, hemen goian daukagu pinit, automatikoki gure pinbor batera eramateko, beti bezala sare sozial guztietan agertzen den bezala like, egin aldugu hemen klik, zelan baita esateko maite dugula, interesgarria dela hain zuzen infografia hau, zen edo bidali, bidali alda e-mailez eta bar, eta gero Facebookera ere eraman. Horren erraza da,
kasu honetan egingo dugu zuzenean, baina gogoratu ba, gure navegatzailean hemen gadget bat edo gehigarri bat ipini aldugula, barran, hain zuzen zuzenean ikusten dugunean gauza bat ba, webgune batean automatikoki pineatzeko. Eta zuzenean hemendik pineatzea oso erresa da, pin it, klik egiten dugu eta pink board esaten digu sistemak, hau da, hautatzeko gure gure taula, nik 42 ditudanez, ba, esaten diot non nahi dudan pineatzea, non nahi dudan pineatu, hain zuzen ikusi berri dugun infografia, hauxe, top ten classroom management and discipline tips infografia hau eraman aldugu Twitterera, kontua baldin badaukagu automatikoki baldin badaukagu lotura hain zuzen Pinterestekin, ba, nire kasuan bezala klik egingo dut Twitterera eramateko infografia hau, eta orain pin it, klik egiten dudanean automatikoki ja agertuko zait nire taulan eta ikusiko dut non dagoen iturria, hau da Anne Mary Lucier da hau pineatu duena. Kasu honetan sistemak esaten digu ba 41 pin sortu direla hemen ditzek, eta orain ikustezagun benetan gure gure pinbor horretan ote dagoen. Sartzen gara infografiak izeneko taulan, eta bai, hemen ikusten dugu, hain zuzen, ba, egin berri duguna. Hauxe da, pina, beste batek pineatu duena, kasu honetan kuratu egin dugu informazioa, guk ez dugu sortu, baina referentzia jarri dugu gure taulan. Holan, gero beste pertsona batzuek segitu alizateko ba, taula honetan dagoen guzia eta erreparatzeko, agian erabili nahi dituztelako gauza hauek beren ikasgelan. Honen erraza da, pineatzea, Pinterest erabiltzea irakaskuntzan.